No entiendo lo que hace. Aitaren eta Semeren eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, aitor dizagun gure pekatuak, misterio santuak ospatzeko gai izan gaitezen. Aitortzen diot jainko guzti zahaltsuari, eta zuei ere bai ere senidehoi, pekatu egin dudala gogapen hitz eta egitez, eta egin beharrak ez eginez. Bai pekatari naiz, horregatik eskatzen diet Andre Maria Bete Virginiari, aingeru eta santu guztiei, eta zuei ere bai nire senidehoi, otoiz egin dezazura nire alde, jainko gure jaunari. Erruk irakibula jainko guzti zahaltsua eta gure pekatua barkaturik eraman gaizala betiko bizira. Amen. Erruki jauna. Kristo erruki. Erruki jauna. Egin, ezagun otoiz. Jainko jauna, sinismen katolikoa zaintzeko eta diren guztia Kristogan eraikitzeko, zeruko jakinduriaz eta post lugarrez bete zenuen Pio Amargarren aita santu duatxua. Egizu, haren erakutsuiei eta ikasbideei jarraituz, betiereko saria iritsi dezagula. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta rege bizi baita gizalde eta gizaldetan. Amen. Ezekiel profetaren liburutik. Egun haietan jaunaren eskuan ere gainean jarri zitzaidan eta bere espiritua zatera niduen ezurrez beteta zegoen zelai baten erdian eraman. Haien inguru mari guztian igaro eraziz niduen ezurra erru zegoen zelai gainean eta ezurrak zeharo ihartua zeuden. Eta honela esan zidan, Adanen seme, bizi berritu ote daitezte ezurroiek, ni berriz, jauna, zudakizu hori. Orduan harrek, otsegin ezur hauei profeta hitza eta esan, ezur ilarrak entzun jaunaren hitza. Ara zer esaten dien jaunak ezur ilar hauei. Ni sarrera eziko dut espiritua zuegan eta biziko zerate. Ezarriko ditut zuengan zainak, sortareziko dut zuengan aragia, zabaldu larrura zala, emango dizuet espiritua eta biziko zarete, eta ezagutuko duzue ni naizela jauna. Agindu zaitzadan bezala otsegin nuen ni profeta hitza, eta nik profeta hitza otsegitearekin batera zarata haundi bat izan zen. Eta dardar batean ezurrak elkartu egin ziren. Begiratu nuen eta horra zainak ezurreri gainean ezartzen ari zizazkien, aragia sortzen eta larrua zala gainean zabaltzen, baina han ezen espirituik. Arrekorduan esan zidan, otsegin ezaiozu profeta hitza espirituari, otsegin profeta hitza danen seme. Hau esango diozu espirituari, horra zer dioeten jaunak, zatoz lau aizetatik, espiritu eta aizeman hildako hauei bizi detezen. Otsegin nuen ni profeta hitza, agindu zitzaidan bezala eta sartu zen haietan espiritua eta bizi berritu ziren eta berena hanka gainean zutitu egundainoko gizatalde izugarria. Orduan esan zidan, Adanen seme, ezurroiek Israel etxe osoa dira. Horbait dabiltza esaten, ki hartu dira gure ezurrak, galdu da gure itxaropena, gureak egin du. Otsegin beraz profeta hitza, hau esago diezu, horra zer dio jaunak, irikiko dute zuen hilobiak, ateraziko zaituzte zuen hilobietatik eta eramango zaituzte berriro Israelgo lurrera.
Eta nik zuen hilobiak irikitzean, eta zuen onbideetatik ateratzean, ene herri orduan ezagutuko duzue, ni naizela jauna nere espiritu emango dizuet. Nik eta zuek bizi berritu zerate eta zeuren lurrean ezarriko zaituztet. Eta ezagutuko duzu nik jauna honen esan eta egiten dudala. Jaunak esana. Denok erantzungo dugu salmoa. Eskerra jaunari harremaitasuna betikoa bai da. Eskerra jaunari harremaitasuna betikoa bai da. Hori esan bezate jaunak askatuek etsaien eskutik askatuek bildu ditu lurretatik. Sartalde ipar hogeietatik. Eskerra jaunari harremaitasuna betikoa baita. Arruntz ontz ibili ziren basamortuan, giza irirabiderik ez zuten atzeman, gose eta egarri ziren, haien bizia haultzen ari zen. Eskerra jaunari harremaitasuna betikoa baita. Deadar egin zion larrialdi hartan jaunari eta atera zituen bere nahigabetik, bide zuzenetik eraman zituen giza irira joan ziten. Eskerra jaunari harremaitasuna betikoa baita. Eskerrak eman baitzazkiote jaunari bere maitasunaren orde, harrigarriak egin baititu giza semea alde, ase baitu egarri zegoena, honez bete goze zegoena. Eskerra jaunari harremaitasuna betikoa baita. Aleluia. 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 Jauna zuekin. Jesucristo Evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, farisearrek jakin zutenean Jesusek saduzearrak isil erazi zituela, elkarrekin bildu ziren, eta beren arteko legizon batek azpekeriaz honela galdetu zion. Maisu, zein da legeko agindurik nagusiena? Harek erantzun zion. Maite ezazu jauna, zure jangoikoa, bioz-biozez, gogo-gogoz, adimen osoz. Hau da, agindurik nagusiena eta lehenengoa. Eta bigarrena, horren parekoa da. Maite ezazu lagun urkoa zeure burua bezala. Bi agindu haietan, dute oinarri lege osoak eta profetek. Jaunak esana. Bueno, estamos celebrando hoy al gran santo San Pío X, Papa, que fue pues desde cura, párroco, hasta pues eso, hasta sucesor de Pedro en el gobierno de la Iglesia, ¿no? Y en un tiempo convulso que le tocó pues eso, defender con claridad pues la verdad de la fe, de la doctrina, ¿no? De la pureza de la doctrina, de la fe recibida de nuestro Señor. Y él tenía como lema eso, instaurare omnia in Cristo, ¿no? Instaurar todo en Cristo. Que toda nuestra vida pues sea, así como dice el Señor, ¿no? Amar al Señor con todo tu corazón, con toda tu mente, con todas sus fuerzas, ¿no? Y al prójimo como a ti mismo, pues todo tiene que estar impregnado del Señor. En la medida en que vivimos eso así, vivimos el mandamiento del Señor, recibimos su amor, ¿no? Nos llenamos de su Espíritu Santo para poder nosotros corresponder y amar así, ¿no? Amar con un corazón integrado, vamos a decir, no dividido, ¿no? Sino totalmente hecho uno con Él para poder amarle así. ¿Y cómo se le ama al Señor? Pues amándole al prójimo, ¿no? Y amándonos a nosotros mismos. Primero reconocer que somos amados por Él, que cada uno de nosotros somos una belleza única, ¿no? Que valemos la sangre de Cristo, que eres precioso, preciosa a sus ojos. Cuando tú reconoces tu valor y cada día que te levantas, ¿no? Te vas al espejo, dices, pero qué maravilla, aunque estés con las arrugas y yo qué sé,
sin maquillar, ¿no? Pero qué maravilla, qué preciosidad, qué regalo soy. En la medida en que tú te descubres así amado, pues también eres libre, ¿no?, para poder amar libremente a los demás. Y así es como amamos al Señor. El amor a Dios no es así entre, no sé cómo decirlo, una cosa etérea, ¿no?, sino que se concreta en el amor al prójimo, en el servicio, ¿no? Amor que es paciencia, que es entrega, que es servicio, que es alegría, ¿no? A mí hace ya muchos años, me acuerdo de un sacerdote que decía, ¿no?, amor se escribe con H y con U, con humor, ¿no? Amor se escribe con H y con U, con humor. Y es verdad, hace falta no tomarnos tan en serio a nosotros mismos, reírnos de nosotros mismos y poner siempre esa chispa, ¿no?, pues de humor. Bueno, y siempre con esperanza. ¿Por qué? Hemos escuchado la primera lectura, ¿no? Porque el Señor, habéis escuchado, ¿no?, el tema de los huesos secos, sin vida. ¿Cuántas veces puedes experimentar esto en tu vida? Que tú eres como una montaña de huesos secos, que está, vamos, más seco que la mojama o que el campo, ¿no?, en agosto. O sea, todo como muerto, sin vida, sin esperanza, desolación, ¿no? Miras a ti mismo y dices, pero yo a mi ancianidad, mira, qué decrepitud, ¿no?, lo que era yo cuando tenía mis 20 años, ¿no?, o mis 40, y ahora mírame cómo estoy. Bueno, pues hay esperanza en el Señor, ¿vale? Igual, digo, no que vayas a recuperar ahora, ¿no?, el cuerpo de los 20, pero sí resucitarás con Cristo, ¿no?, en el más allá, y sí ahora puedes tener tu corazón joven, ¿no?, viviendo ¿cómo? Unido al Señor, viviendo en el amor, ¿no? Se pueden levantar tus ilusiones, tus alegrías, tus esperanzas, insisto, en la unión, en el amor con el Señor. Bueno, pues este es nuestro gozo, nuestra alegría, sabiendo que efectivamente y literalmente nuestro mismo cuerpo resucitado, no sabemos cómo será, pero nuestro mismo cuerpo también resucitará, ¿no? Esto que ahora es, pues eso, lleno de achaques, dolores, bueno, pues resucitará sin sufrimiento, sin dolor, pero también tu alma ya ahora puede experimentar el gozo y la alegría de, desde el amor de Dios, poder, pues, vivir siempre como una eterna juventud. El Señor que hace todas las cosas nuevas. Pues que así sea. Y después de agradecimiento y confianza, presentamos al Señor nuestras súplicas, pedimos por el Santo Padre, el Papa León, por nuestro obispo, don Florencio. Pedimos por la conversión de todos los líderes de las naciones que tienen poder y autoridad en el gobierno de los pueblos, para que trabajen por el bien común, por la justicia, por la paz. Pedimos por todos los que sufren de tantas y tantas maneras, para que el Señor los libere, los sane, los conforte, para que nosotros seamos causa de alegría, bueno samaritano para ellos. Pedimos por último por el eterno descanso de todos nuestros seres queridos difuntos, hoy especialmente por Teresita y Eregui. Acoge, Padre bueno, las súplicas que te hemos presentado con fe. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Senideok, egin dezagun otoz guzti batean,
Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzekoan. Jainko horreteko galizotan batzeko. Begionez begira jauna gure eskaintzea hoi. Eta iguzu, San Pio Amagarrenaren erakutsiei jarraituz, misterio santuok begirune ahondiz erabili. Eta fede biziz, har dizagula. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Gora bihotzak. Eskerra jangoiko gure jaunari. Egokida bai eta zuzen nahi eta beti zuri eskerrak ematea. Jauna eta guzti zantu, jangoikoa guztidun betereko horri. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Pio Amagarren santuaren jaiegunean, poza ematen diozu zeure elizari. Indar berriaren bizitzaren jokabideaz, argia eta erakaspenaren bizaz, baita laguntzare haren otoizaz. Horregatik, aingeru eta santuekin batean, beti eta beti abezen dizugu gora zarre hau. Santu, santu, santua, nire guztien jainko jauna, zertulur gabe eginautza, zure dizkia, osana zeruko Bedekatu jaunaren izenera datorrena, osana zeruko Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu gizkizu bada ogitardo hauek zeure espiritua izuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz buruzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatizu zuen, eta bere ikasleei eman zien zanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afarondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien ezanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza da. Itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau, nire oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna, zure semearen heriotza eta piztura gogoratuz, biziaren ogia eta salmenaren kaliza eskaitzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbizari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok, Espiritu Santuak batekin gaitzara. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaduri dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon Gurita Santuarekin, Florentzio gure gozeanarekin, eta eliz gizon guztekin batean. Era berean izan gogoan jauna, piztiko itxaropenean joan diren gure senideak, bereziki, Teresita Jeregi, eta hildako guztiak ere. Arizazu zeure arpegiaren argitan. Errukizakizkigu arren gu guztio betiko bizia iritz ezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia Dobatxoarekin, haren sena Jose Santuarekin, Apostol Santuekin, Pio Amargarrena Santuarekin, eta gizaldi guztietan, zure adizkide izan diren santuekin, haiekin batean gorez ezagun. Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoikoa guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia,
gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindutara kutxiari jarraitu, beldur gabe kanta dezagu. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure nagia, zeruan bezala lurrean ere, emai duzu hau, egun ontako hongia, barkatu gure zorra, guk ere gure zornei, barkatzen diregun ezero. Ez gaitzazu tentar bihan egotzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitzuzietatik, emaguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta eskualdetan sendo, betiko zorenaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorreko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuen nire pakea ematen. Begira zeure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea mamatazuna, erregi bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea baitezuekin, emaiozu pakea dekarri. Jangoikoaren bilotza, zuk entzen dizu munduko pekatua. Erruki jauna, jangoikoaren bilotza, zuk entzen dizu munduko pekatua. Erruki jauna, jangoikoaren bilotza, zuk entzen dizu munduko pekatua. Raimunda. Arantxa, va. Esta Arantxa. Perdón. No la había visto. Hona hemen jangoikoaren bildotxa, hona munduko pikatuak nintzen duena, zoriontsua jaunaren maira behituak. Jauna, niezai zinor zure etxean saltzeko, baina ezazu ez bat, eta zenaren maaz.
Ileala, ¿quién es? Atzekoa jauna ez du behartu. Du atzekoa. Honek. Ai, eskun daukela. Egin dezagun otoiz. Zure mahaian indar berriturik, otoizez gaude zuri jainko gure jauna. San Pio 10. egun honetan. Egin gaitzazu fedean sendo eta bihotzez bat zure maitasunean. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta zuekin espirituarekin. Edinka zaizatera jangoikoa guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Amen. Zoaze jaunaren pakean. Eskerrak jaunikoari. Horreitu da igandean.